Cristobal Valentziaga eta Eduardo Txillida elkarrekin dantzan. Hori da fusioa. Hori da gure gaurko gonbidatuek dakarten proposamena. Berehala ezagutuko ditugu obra honen xehetasunak. Ez mugitu hortikan, saio bikaina datorreta. Kaixo lagunak eta ongi etorri bikote. Hementxe ditugu Marina eta Iker, Valentziaga eta Txillida dantzan jarrituen artistak. Ongi etorri, hoi da oin dezuena, ez da? Nola izan da historia hau? Bueno, da dantza garaikideko emanaldi bat, eta sortu zen pixka bat Valentziaga museoan inspirazio bila, eta... Zerbait oso potentia indezu, ez da? Eta dotoria. Bai, proiektu txiki bat izan bertzuna, azkenen karrikan saria jasozun eta asko handiago bihurtu da. Ona. Bueno, eta bikote, zukalde zemuz moldatzen zate. Gustatzen zaigu. Gustatzen zaizue? Bai. Bueno, ni dantza garaikideare bai, gaur saio eharra dakau, elkarrekin ikusiko zue tortilla patata ehar bat ingo deu barrun karbonarakin, gio piper betek, piper alinatuak, eta aldi berian, nundik noa izaten. Baina, nola deitzen da? Noet deitzen da, ez da? O nola da? Nut. Horak, nire frantzesa ez da inona. Zer nahi duzan zehazkin nut? Korapilatua. Korapilatua. Bueno, guantxe garatuko deudana, hau iten deun bitartian. Adi lagunak. Bueno, bikote eta lagunak, garatuko izuet pausuz nundik noa ibiliko gehan, errezeta goiteko garaian. Esan deun bezala, tortilla patata datin behar deu, karbonanakin barruan. Eharra gauza ikusiko zuen, berezila, patata egin goitu zuritu, oliotan ondo potxatu, eta gero ingoituguna da arrautzekin elkartu, baina arrautzeta bertara botako deu hemen guantxaliakin, hemen baita gaztakin, eta gorringokin ingo deu nasketa, karbonara bat ingo bagendun bezala. Eta zein ingo deu? Hemen guantxalea jarriko deu sartaian, koipe desente askatuko, koipe hori ikusiko deu zenbat erabilita zenbat ez, baina gero boltxo baten jarriko ditugu gorringuak, bertan gazta raiatuko deu, eta gero bertara guantxalea botako deu. Pusketa pare bat utziko ditugu, zehatikan gio nasketa hori guztia, tortilla barroa botako deu, ingo deuna da tortilla sartaian normal iten deun bezala etxian, eta gero, ateratzen deunian platerea, utziko ditugu, guantxale pusketa batzuk gainean jarri, gazta pixka raiatu, eta gora etortzen bagea soplotekin gazta erreko deuta dana. Eta hori izangoa gaurko plateran oinarria. Eta lagungarri ingo ditugu bi piper mota. Hemen, Gernikako piperra dakau, eta beteta ingo ditugu. Nola ingo ditugu? Ingo deuna da txortenak endu, txukun, suabe, aurrena barroa tiratzen deunian ingo dituguna da mamik eta pepita guztik ondo batea, eta hauek hola dazkaunian garbila, ingo deuna da hemen nasketa bat, hemen dakau la torta de casar deitzen dan gazta berezi hau, baita ere txoizua dakau, ingo de honei azalak endu, hemengo mamilak endu, nasketa bat ingo de horrekin, eta ingo dituguna da piperrak bete. Lan txikina, hola, xamurra, ondo beteko ditugu, eta gero ingo deuna hori, hemen dakau bikarbonatua, dakau irina, tempurana, eta hemen dakau ura gazakin. Ingo deuna da hori naztu, tempura prestatu, piperrak betiak tempurati pasa, eta prejitu. Eta gero, nola ez. Eta hau, ingo detena da hemen, leire harrapatu hau, hotgailuan sartu, hotza bihar izatea, gero, nasketa hori, tempura beti hotza da honian, gero, prejistea sartzen deunian, erreakzioa hobia eukitzeu. Zeratikan, hotza eta beruakin, hor puskatzea da, eta goxua gogelitzea. Eta gero hemen ingoituguna da, hau ja, Ibarrako langostinuak, piperrak eharrak, eta hauek ingoituguna da, prejitu normal, eta prejitu hostian, hemen dakau piperra hautza, komino pixkat, baratzuri hautza, alinatu ingoitugu gatzal horiakin ebai, eta izango ja, piper betiak, piper alinatuak, eta tortilla karbonarakin. Bueno, guain bertxua gota eta gero lanien jarriko gara, bale? Bueno, lanien jartzeko.
Beitu, baten bate aldu piperra txukuntzen jun. Oioak Marinak iti. Marinak? Venga. Fina da. Eta Iker, patata zuritzen. Venga, ba. Oso ondo. Emango jatemen zuri gailua. Eta, ja, lanak banatuta dazkau. Ni jungo naizena da, bitu. Haimen guantxalia puskatu eta pusketak ite, bale? Bueno, hemen dakazue, DAP, ez da? Dantza kompainia. Zer nahi du esan zehazki DAP, zer da? Nondik antzatozte? Ba, DAP da dantza, artea eta bitartekaritza. Ona, ze gauza, ona. Eta nuntza dute kokatuta? Ba, enxaiatze dugu lezon edo errenteko dantzagunen, bai. Vale. Bai. Mino kompainia lezon dago erroldatuta. Lezon dago, ados. Zenba gauza ditu DAP dantza taldeak, konpainiak? Ba, gauza desente, hasieran hasi ginean nuntzira izeneko ikuskizunakin. Bai. Bino gehore bai, hasi ginean tailer desberdinak ematen Santelmo Museoan, Valentziaga Museoan eta ikastetxetan ere hasi ginean proiektu desberdinak egiten, dantzagelara izeneko proiektua, eta bueno, azkenen aurten estrenatu dugu bai NUT izeneko ikuskizuna, eta pixkanaka, proiektu txiki bat edo planteatu genuna, pixkanaka handitzen nahi da. Ze ona. Handituko agiotak edo, iten eizaten lanakin. Espero. Bai, seguru baietz. Hola, txukundako gugin nindako gauzak horak aguten dieta. Eta zezan behar nizuen, zuek orduan dantzariak zeate, ez da? Zenbat dantzari zaudete konpainian? Ba, konpainian orain bigarren produkzionetan 3 gera, baina DAP momentuz gubio gera. Ah, bale, oza, bilo zaudete bertan. Bai, Ondo. ideia bai haunditzen jutea, baina, bueno, pixkana. Txirreki txarraka. Oida. Oso, ondo. Eta bikote, guain, lo esan desu leo? Gure ez dugu, oso ondo. Estrenaldia. Estrenatu genuen humore azokan, Leioako humore azokan, oi maiatzen izan zala. Bi ikuskizun ingen itxun, bai osteunian eta bai ostiralian, eta gila esan oso harrera ona izan zuen, eta gaina Leioako humore azoka bezalako festival batian estrenatzea, hori handia da. Ze ona. Zertan datza zehazki? Ze topatuko dugu ikusten deunien ikuskizuna? Ba, inspirazio, bi inspirazio dauzka, alde batetik inspirazio artistikoa eta bestetik soziala gehiago, ez? Eta artistikoan jarri ditugu amankomunean, bai Cristobal Valentziaga eta Eduardo Txillidak lan egiteko momentuan, bi kontzeptu zeuzkatenak, partekatzen zituztenak, zirela espazioaren sorkuntza eta figura kurbilineoak. Vale. Eta arduan, hortan oinarritu gera mugimenduak sortzeko. Eta nola sortzen dezue hori mugimenduta? Nola pasa dezude hori holtzara? Itaitugu, kasu honetan, Marinak bideratu zuen pixkat koreografia, eta beak planteatzen zizkigun, ariketa desberdinak, eta ariketa desberdin horietatik bateatzeitugu mugimenduak, edo pixkat ze momentu bakoitzian ze jarrera nahi deun neuki gorputzakin, eta hola juten da pixkanaka sortzen. Gero, bai nahi genula ikusgarria izatia, eta adibidez, ekarri genuen tela bat 100 metro karratukoa Italiatik. Haundi jo etzeon. Orduan, horrekin sortu dugu gona erraldoi bat edo deitzen duguna. Da, oso ikusgarria da, hoi ateatzen dugu. Eta gonare dotoria izangoa, ez da? Hola, balantzia gaukita bestia, o nola da gona, oso erraka? Bai, kasu honetan jantzi gintzak indu, nahi aiturriozek egin du, eta gila esan oso lan polita indu, inspiraziotzat hartuta, bai Valentziaga noski. Eta bai txiki da, egia esan oso lan ona indu, eta jantziak dia, behaiek bakarrikan espektakuloa dira. Eta oso garrantzitsua da gona hori orduan ikuskizunan, ez da? Ze ikusi handia daka. Bai, nik uste dala justo puntu hori desberdintasuna markatzen duna edo eta ikuskizunan ere kontatzen dugun azkenean historia bat bezala eta orduan da puntu garrantzitsua bezala. Bikain, eta orduan dantza topatuko dugu holtza gainean, eta itxinten dezu ere bai, Itzik ez da. Itzik ez da, dantzan bidatez itezu dana. Hoi da, dago musika da, sati eta bajena, eta gero dago zati bat alaiekin dula, elektronikoa, eta hartu du inspiraziotzat, musika klasika bare bai. Baina bai dakala teknopuntu hoi, eta pixkat puskatzeko bai baj eta bai satiren doinuak,
badago alaien. Eguneratzeko pixka bat. Orduan esan deu, musika zene jartzeon, zuk koreografia egiten dezu, Bai. Iker zein degire arlua. Zer nahi emate dugu, eta nahi amen. Nahi toka. Eta nahi amen. Hortaz gain, tokatzen zait, ekoizpen lanak, eta azkenean konpainia guke amate dugu, bai ekoizpena, bai banatze lan prozesua eta nire onduenz pixkat, zati hori iten. Pixkat papelegoa eta... Badala ere bai, lan zikinak, lan zikinak. Eta dantzaitia ere, bai, klaro. Eta gero dago hirugarren dantzari bat, dela Maile Gaztelumendi. Bai. Eta behar, azkenen prozesuan parte izan du da, ez? Marinak ariketak proposatzea junean, gero azkenen danon arten atatzen dira. Zenek zenei mareatzen dio gehiago, zenek zenei Marina guzti alda, bere historik aldatzen da hola. Oso tinkoa zea, ez? Flexiblea, Flexiblea zate. Bai, inkluso nik zan nuke, askotan museota eta junganen tailerrak eta iteko, baloratu duen gauza bat izan dela, gehala kapazak, bezeruak eskatzen digunai, moldatzia, ez? Bai. Bueno, bikote, oso ondo aigea, Oso ondo, hemen ebeitu, guantxalia martxan dakau. Hor, bakizu guantxalek azala eukitzeu, gorpuntxu bat eukitzeu. Nei ondo pregituta da honian asko gustatzen zaitza, guain gozortzak ondo dazkat. Bado, jendia kendu nahiko zuna, alduna kendu nahi duna, kendu aldu. Baina nei gustatzen zaitola gorpuntxu hori eukitzia. Ondo pregituta balima oso goxua gelditzea. Bestela gomoso bezala gelditzea. Oain gaina modan, ez kruntzita. Claro, destura desberdina topatzeko, ez da? Ogi desea, tortilla barruan. Eta ahi, patata hauek gehiatuko ditut, nausi, oso ondo. Asko gustatzen zaitezea gaina, tortilla patata gaiteko garaian, fina itema patata, ondo potxatuta balima, arrautzakin hobeto elkartzea, eta nahi asko gustatzen zait. Eta zure bai oso ondo aizea hemen, landalan, ezin hobe. Eta ingo deuna da bitarten erreportai bat ikustea jungo beha. Ados? Patata potxatzen, guantxalia listo, eta piperra zuritzen. Ingo deuna da, jungo beha honekinea. Hau da Durangon, eta gaur itzengo egu, salmonelan inguruan. Ikusiko zuen, salmonerosia. Salmon egozia ez, salmonerosia. Guazen bertara. Kaixo Joseba, Naiana, Sonekin Nutrizio Zentroko nutrizionista. Ongi etorri berriz Durangora eta gaur salmonelosiari buruz hitz egingo dugu. Salmonelosia da salmonella bakteriarekin intoxikatzen garenean sortzen den gaixotasuna edo intoxikazioa esaten jakona, ez? Normalean salmonelosia egoten da animalien eta gizakien eta kaketan, ez? Orduan zer gertatzen da guke jaten dugunean elikagai bat kaka horreikin intoxikatuta edo kutsatuta dauena, horre ukitzen dugu probabilidade handiena bakteria hori gure gorputzean sartzeko. Ohikoena danok ezagutzen dugun moduan da arrautza, eta normalean gertatzen da arrautza gordinarekin. Zeze gertatzen da guk arrautza hori edo tortilla bat kosinatzen dugunean 75 gradutik gora bakteria hori hil egiten da. Baina, klaro, batzutan gustatzen jaku patata tortilla igual gordinik edo likido gelitzen danean, eta klaro, likido gelitzen dala esan gure dau, ez danean pasau 75 gradu sentigradutik, orduan igual bakteri hori ez da hil. Eta ze gertatzen da, arrautza baten oso ohikoa dala adibidez, oioaren kaka gelitzea bertan oskolan pegauta, eta horrekin gero guk gure platerrera pasatzea kakasatitxo hori, eta horrek eramatea salmonela, ez? Gero bai barazkietan eta horrelako produktuetan ondo garbitzen espaldin baditzugu eta gure hortuan animaliak eta baldin badabitz, azkenean bertan izten badituzte bere gorotzak, horrekin ere kutsatu alda, eta barazkiak di elikagai bat askotan gordinik jaten dana. Gero bai animali jatorriko elikagaiak, adibidez oiasko aragia, beste aragi batzuk, eta euki alda bio bai, baina holan, ohikoena esan aldana da arrautza bera dala. Beroarekin beharreko elikagaiak izango die normalean oskaioan mantendu behar direnak, ez?
Adibidez, tortilla bat egiten dugunean. Bez badugu momentuan kontsumitu behar, oskaiura sartu, bertan 4-8 gradu zentigradotan mantentzeko. Barazkiak bebai, adibidez, hondartzara eramaten dugunean, guk gomendatzen duguna beti da, olako hotzean mantendu beharreko elikagai bat eraman behar bada, oskaiutxo bat eramatea, eta bertan mantentzea hartu beharreko temperatura horretan. Ze gertatzen da, salmonelari gustatzen jakola, 5 gradutik 65 gradutako temperatura hori. Orduan, ze gertatzen da, guk hondartzara eramaten baldin badago elikagai bat, eta elikagai hori baldin badau, bastakit 30 gradu zentigradotan, hor salmonelaren edo bakterio horren askuntza asko handitzen da. Eta guk elikagai hori kontsumitzen dugunean, hasieran salmonela dosi oso txikia baldin bazeukan, golortik 5 ordura oso handia da, eta kutsatzeko probabilitate hori asko handitzen da. Eta ze gertatzen da, etxean egindako maionesekin batez ere. Egiten baldin badugu ensaladilla rusa bat adibidez, eta hori hondartzara eraman eta ez badugu hotzean mantentzen, hor, arrautzak salmonela baldin badauka, maionesa horrek ere salmonela eukiko dau, guk ordinean jango dugu arrautza hori, eta kutsatzeko probabilitatea asko handitzen da. Hemen daukagu adibidez, arrautza gordina ekiditeko beste alternatiba batzuk, oskaiutxo txiki baten prestatutako ensaladak. Gero, fruta moztuta eramateak bebai, alternatiba hon bat izan aldie, eta gero ensaladari gehitzeko bebai, poteko lekaleak be eraman aldie, proteina gehitzeko, edo poteko arroz integrala, txia, edo lako zerealak daukaten produktuak. Gazpatxoa bebai gure barazki konsumoa handitzeko oso ideia hona izan daiteke, eta gero pikatzeko gauza. Senario moztua, humusarekin, edo guakamolearekin, edo hartzeko, interesgarria izan alda. Normalean, edozeinek hartu aldau salmonela bakterioa, elikagaietan baldin badau eta elikagai hori kontsumitzen baldin badau, edozeinek hartu aldau, baina eragina ez da berdina izango, adibidez, pertsona zaurgarrienetan, aurretan adibidez, helduetan edo pertsona nagusietan, eta urdunetan bebai. Orduan gomendatzen da adibidez, urdun dauzen emakumeetan bebai, ez hartzea olako pasteurizatu gabeko produkturik, ez arrautza gordinik, maionesa gordinik, eta bakterioekin kutsatuta egon aldalako elikagai hori, ez? Orduan, horrek izango dira orokorrean pertsona zaurgarrienak edo probabilitate handien aukiko daudenak eragin larrienak pairatzeko. Salmonelosiarekin intoxikatzen garenean sintoma desberdinak izaten ditugu gure gorputzean, ohikoenak izaten die berakoak, gorakoak, azkenean gure gorputza dabielako alegintzen salmonela hori kanporatzen, edo bakterio hori kanporatzen, horregatik bera edo gorantza kanporatzen ditugu likidoak. Gero sukarra bai eukitzen dugu eta olako sintomak izaten dieta. Gero pertsona bakoitzaren arabera desberdina izaten da. Pertsona batzuk sukar handiagoak izaten dituzte edo berako handiagoak, beste batzuk gutxiago. Sendatzeko denbora izaten da oso pertsonala. Igual, pertsona baten berako utz baten gelditzen da eta egun baten pasau da, eta beste baten igual 7 eguneko kontua da eta 7 egun horreitan egon bida ospitalean ingresatuta, ez? Orain badakizkizue salmonelosia ekiditeko hainbat gomendio, eta espero dute baliogarriak izatea. Badakizue egunon gaudean, Durangoko Honekin Nutrizio Zentroan, eta hurrengora arte. Eskerrik asko! Naia, mila esker, eta egia esan gomendio harrak eman dituzu, zeatikan ez da txoak ikan, azkenian salmonelan eta beste historia eta beti osgailun sartu eta gauzak txukun mantendu, eta zatun bezala, askotan haragitan topatzen deu, baina haragila normalian gehiago pregitzen deu, baina arrautza askotan gordinikan jaten deu. Eta nik ideia bat emango izuet, betu, ondartzera zu maionesa bat, intzazue arrautze gozi jakin. Adibidez, arrautzak egozi, hemen noiz onoizin deu maionesa bat, arrautzak egozi, eta arrautze goziakin din maionesa. Eta hor, salmoneraia ekiditzen deu. Eta bestela, laktonesa aldain. Arrautza beren, esnia bota, gaur egun ikusten dia maionesa bat txuri jak diara. Horiek ez dia maionesa, dia laktonesa. Botatzen da esne pixkat, eta esne hori alinatzen dezu, olioa bota, eta esnia ligatzen dezu. Eta horregatik, hola, ekiditen deu, leku bero batea eraman behar badu maionesa bat olako zerbait, ekiditen deu. Mi esker eta jarraitu aholkuak ematen, dago hemen ikasten jarraituko deu. Gurian jarraitzeko, hemen txepatata martxan dazkau, hemen atea dugu antxalia eta hemen inbiar deuna bain gorringok bota eta baitare gazta raiatua, inbiar deuna da piperrak betetzeko betegarria. Orduan, behitu, bilon artian alde zue juniten. Honea botako zue, hemen dakau gazta bereziau torta alkazar, eta honekin alde zuen hain da, behitu, hartzezu labana txikila,
mosten dezu hola, eta txapela ateako dio. Vale. Txapela ateatzen dio zinen goiara batekin raskatuko jo, eta zerbait gehiago berbadeu ez deutan erabeliko, Oso. Baina beste pare bat goiaraka ateako ditugu barrutikan. Vale. Eta zukin gozuna da, txorixuai azalaken du, pixkat mamila atea, eta bertara Eta gota, nahastu. bale? Vale. Gio, tenehore bat emango izuet, eta besti goiaraka bat, eta elkarrekin ibiltzeko. Oso ondo. Eta zuri emango izu papel pixkat, zeatik bestela egongo ze arratzalde guztiak gazta usaiakin eskuan, bai? Erabeli nahi bazu emendaka zu papela, eta nahi bazu papelakin heldu, Ondo, pixkat, bai? eskerrik asko. Kusi zut hor ja peatu zaizula, Bai, eta ja, eguardin arte eukiko zuzaia, igual gauar arte, guain igual hobeto. Bueno, eta bikote, ze isla datzen dezu zehazki zuen ikuskizunakin? Ba- Nu, aberratzen zite guain? Du. Nu. Nu, Dios. Nu, ikuskizunakin. Ba, bueno, pixkat, ikuskizunan kontatzen dugu historia bat bezala, ez? Lehen esan detena, ba, hori, inspiratu ginela, bai, inspirazio artistikoa eta sozialean, ez? Bai. Orduan, ba, bueno, artistikoa zen mugimendua sortzeko, eta soziala gehiago, ba, kontatzen dugun hori, ez? Ba, kontekstu bat edo dramaturgia bat sortzeko. Vale. Eta ere, ba, joan ginen bi artista hauen garaira gehiago, ez? Eta, bueno, ba, zentratu ginen enkortxetamendu horretatik soziala eta baita, ba, bueno, momentuan, ba, emakumeak batez ere eramaten zituzten kortxe horiek eta ez, mugimendu hori zen... Dana preto inda, hori ez da? da. Eta, ba, adiez, Valentziagak bai egin zula lan hori emakumeari bai silueta hori mantenduz, baina kortxe hori kendu, Arnaz hautzi arte. eta arnasa hori da, ba, espazio hori sortu, kamara airezko hori sortu eta mugitu alizateko. Ze ona. Eta orduan, ba, pixka bat da, bidai hori egiten dugun azkenean enkortxetamendutik askatasunerantz. Vale, ze ona. Orduan, ba, bai ikusi daiteke mugimenduan eta baita ere jantzietan. Daude aldaketa batzuk, eta bueno. Asko aldatze zeate, Eska- erropaz eta bestia, eta... Sorpresa da, bine Vale, pixkat. vale, ezin da dana kontatu, vale, pixkat Ikustera, aldatzen ikustera. da. Bai. Ondo, ondo. Hola nahikoa, gehiago eta gehiago. Bota Pixka pixka gehiago, bai, bota pixka gehiago. Txapel hori ondo harrapatu, hori da, raskatu horraldeken dana, hori, txapela geho, txapela bezala jartzen dio, otzgailuan jartzen deunian, Ja, ez janda geho, ulertzeko. txapela bezala. Baina bai, hor hartuta pixka gehiago harrapatu, eta gero hori igual Eta bai. bi sardezka emango izkizut, Ah, bale. eta hor barruan ibiliko zea, pixka zanpatzen, banatzen, eta pixka txukuntzen, bale? Perfecto. Igual, Marina nahazu, bolan barruan sartu, eta ja bolan barruan jun, Ah, banatzen. vale. Osoa? Bai, osua sartu. Venga. Txukunago ibiliko zea hor. Oso, Vale. Zemuzkoa dago hasta hori? Erra. Eharra, ez da? Fuertea do, fuertea do. Fuertea do, ez da? Bai, gazta hau izatea pixka jatekua, Ez da izaten nola asko gaten, baina ni... Fuertea dago, baina dago... Oso goxua da, Oso goxua. Bueno, haure, martxan dakau, buelta bat emango jot, behitu ja, kurruskari gelditzen nahi dia, ingoetena da bola prestatu arrautzekin, eta nik itenian tortilla, ez ditut irabiatzen ia arrautzak. Botatzen ditut arrautzak, gio patatak bertara bota, eta gio patatekin batea emate jotor golpe batzuk. Kusiko zue. Gio, usten dezu tortilla nahiko likido, baina olain bazu gorputza gehiago daka. Dena bariatzen bazu, Bai. gio gorputz gutxioken gelditzea. Trukituak. Apuntatze dugu. Iker, Bai. hemen dakazu boltsua, gio sartuko ditugu gorringuak, baita ere botako dugu antxalia, baina behar dut gazta honen erdila edo larraiatuta, Ok. bale? Oso, no. Venga, oso ondo. Bueno, eta lehen esan dezun bezala, obrak saria jasozun, ezta? Eta horrek ekarri du, ba, gauza hon asko, ezta? Bai. Nun izan zan saria eta zer sari eman zizuen. Ba, eman ziguten, aurkeztu genuen proiektua Karrikan izeneko plataformara. Bai. Karrikan da, ba, Euskal Herriko festival eta udaletxe ezberdinak duten plataforma bat, non saria jasotzen duen proiektuai, emateizkioen, ba, behaien udalerritan ikuskizuna egiteko aukera, adibidez, ba, oiez, komentatu eguna Leioako humorazokakoa, hoi bezala, ba, Bilbon, Endaian, Riberan Dantza Nafarron, Antxoainen, Zarautz, Lekeitio, Bilbo, Gasteiz... Zenbat emanaldi eman dituzue? Ba, horrekin atatzez dira 13 emanaldi. Vale. Bai. Hori irabazita, ja mairu emanaldi ziurtatuta Hori eskazu. Hori da. Orduan, ba, bueno, Ja, ba, lasaitu zunera bai gorputzean da estres Bai. puntu horiek eta, Kompainia batentzako... Hoi da. Ba, kiztona, ez da? Bai. Jatetxia beteta ukitzia, bezala, udara betetak aia jatetxia, ez da? Igual, bai. Igual, ze Bai. ona.
Bueno, eta ikuskizun ez gain, gehiago atea diare bai, edo nola izan da historia? Bai, geho dazkagu, bi ikuskizun berezi kintzena musikalean, musika amagostaldian, Donostiko musika amagostaldian, eta horre ingo dugu Txigidalekun eta Valentziaga museoetan, ingo dugu... Getaian eta Lasarten? Hoi da. Vale. Hori da. Eta horre ingo deuna da musika zuzenen ongoa, osea, normalen ite dugu musika enlatatuekin, bino bi hauetan ongoa musika zuzenean, piano de kola bat eukiko zuzenen, Germán Ormazabalek jokauna, interpretatuko dituna piezak, eta alaiek ebai, ba ingo du elektronikoa zuzenean ebai. Hau hola listo ya? Bai, oso ondo. Guain, artelana dakat zuretzako prestatuta hemen. Venga. A ber, goiara txiki bat bihar deu. Bueno, hemen nekan, eta guain inbiarrezun esan dizuten bezala artelana da, hartu, goiara txuakin, eta txiri, beste bihatzakin laguntzen, barroa sartzen jun horrela, bale? Perfecto. Venga, hau zure kontu. Vale. Eta, zu laguntzen jungo zeare bai, nahiko landakata. A ber, beste goiara txiki bat dakaten hemen. Hemen daka beste txiki bat, eta hola bion artean jungo zate txerrekin txarraka. Bale, nik hau ateako ditut, eta bagoaz. Zezan behar nahi zuen, da, kompainia, dakazuen abilon artean, dantza kompainia bat, baina gauza gehiago da, ez da? Bai, bueno, leheno komentatuen bezala, tailerrak eta iteiki gure bai, ze gure intentzioa da, dantza garaikidea, pixkat hurbiltzea gizartiai, osea, kolektibo desberdinai, gizarteko kolektibo desberdinai. Eta nola lortzen dezue, onundik noa ibiltzezate, ose gauza iteitu zue? Dazkau proiektu desberdinak, gaibidez dantza gelara proiektua da ikastetxe eta bideratutako proiektu bat, non aste betez juten gehan eta sorkuntza prozesu baten jartzetugun ikasliak. Gio horrei pixkat lotuta eramango dugu aurrea Emaus Fundazion Sozialakin batea nomada dantzatua izeneko proiektua, non eskoletakoaz gain, behaiekin ere eramango dugu muntoko erabiltzaiekin, eramango dugu aurrea sorkuntza prozesu bat, hoi da. Eta gero, museoetan, Aibez Valentziaga museoan iten dugu bisitaldi dantzatua. Osa, saiatzen gara, pixka Valentziagak espresatzen zuna jantziekin eta hain revoluzionario izan zan hori, dantzan bitartez erakutsi. Ona da. Hori erresa alda, boltazko eman beste eskio, ez da? Zer jantzita zekaen, hori dantza batea pasatzea, ez da? Ez du hain erresa izan behar, ez da? Teoria erresa da, baina gero praktikan jarri behar da, ez da? Bai. Bueno, batez ere gukiten dugu pentsatu, nola gorputzan bitartez hori adirazi. Azkenen askotan iruditzen zaigu erresagoa edo gertzen zaigu erresagoa gorputzakin adiraztea hitz egiten baino. Orduan, bueno. Nahi zukaldatzen adiraztea guzti ez da ikadimeste kostatzen, da haitzen da dantzatzen, asko kostatu ditzen. Bakoitza beriakin, ez da? Hoi da. Segunta zeurtu gidean. Bai, segun zortan nahi dantzatzen emodatzen nahi, Ona. Eta, badakazue ere bai, beste ikuskizunak bai indituzue, ez da? Ze ikuskizun indituzue? Bai, dana hasi izan, Nuntzira izeneko ikuskizunakin. Nuntzira, eta zertan... Hoi izan zan, nire familian, nire amonan osa bat soldauzkaitien aizala lesak alden, justo gerra zibil eritsi izan, eta orduan jun behar izan zuten, aldein zuten iparraldea. Eta amonakin da hortaz hitzaiten unen, gertatzen zen beti momentu baten ja ez genula gehiago hitzaiten, ez? Tabu bezala gelditu zala. Eta orduan, hori inspiraziotzat hartuta, juinan Arantzadi zientzia elkartera, eta han ezautu genitun historia desberdinak, eta orduan erabaki genuen nortasunaren inguruan hitzeitia, baina gerra zibilan oinartutako historia batetik. Ona. Eta hor dago, zuzenean abesten dute 5 abeslari emakumek. Eta hori adibidez, indeu sartagudako emakumei egindako Parke de la Memoria izenekoa, horre egin genuen 6 ikasle ontzian, 500 ikaslentzako. Erratin glaua, ez da? Bai. Nola, mozdatu zen, dana bateatzean egongo, ez da? Bai, Bai. Eta gero gurs izeneko kanpo konzentrazioen bat, eta hane ingenun. Eta guretzako izan zan oso berezia, azkenen naizea dantzatzen toki baten, sentimendu eta emozioz betetako toki baten, ez? Eta orduan, guretzako oso berezia izan zan emanaldi hori.
Erra piperra betetzen nahi zeatena, Gauza goxua geratuko ja horre, oso goxuak. Ingo deuna da, beste reporte bat ikustea jungo geha, ados? Ados. Ba, COB, jungo geana da, Aitor, egurenen gana, eta gaurkuan ikusiko ditugu Gernikako piperrak, nola, ekoizten ditun, bere, negutegi eta baratzetan. Guazen ikastea. Kaixo Joseba, egunon, hemen gaude, loiun, Aitor eguren naz, moga barazki ekologikoak. Eta gaur, aurkeztuko dizkizuet, Gernikako piperrak. Hala, oazen. Ba, hemen gaude ja, gure egutegian, gure gaurko altxorrak, begiratu, ze gauzak, ederrak ez, Gernikako piperrak, Bizkaiko piperrak. Eta zergaitik Bizkaiko piperrak, ze Euskal Herri osoan, jaten ziren piperrak egiten ziren txoritzeroa egiteko, bai aragiaz, bai ezerran egiteko, baina Bizkaien hasi ziren hauek, holan, berdea jaten. Eta orain bere ezaugarriak, ze jakin behar dugu piper guztiak ez dira berdinak, hauek adibidez, iaia azalari gabekoa dire. Eta oso aragi finua. Normalki ez dira pika egiten, bueno, ureztaten badire. Eta zaporez oso. Eta zer behar du piperrak? Piperrak behar ditu ure. Ezetasuna, temperatura pelak, eso, bero, 30 ez zaio gustaten, 25, 27, 24 gradu ingurun ondo dau. Piper berdeak badute karoteno, kobreak, kapsizina, hori pipermina pikantea ematen diona, eta gero vitamina C asko. Eta noti datosten, ze haue piperra, ba bueno, nik uste du guztio dakigula, ja. Amerikatik ekarri zutela, ezta? Ba, solanazia dira, tomate familiakoa, tomate, patata, piperra, kartoa, hori guztia Amerikatik ekarritakoa. Eta betiko lez, nola jaten dire, ze ikusi dugu, nolakoa diren, ondik etorri diren, eta hori guztia. Ba, Gernikako piperrak badikizuen ez, ba, frigituak jaten dire. Oso importantea, zulatu. Askotan azpiti zulatzen dire, baina gero sarteietik ateratekotan, ba, bueno, olioa edo nora doa. Guk goiko partean zulatu egiten dugu, eta holan ja ez da erortzen. Nekazaritza ekologikoa egiten dugu guztiz. Ziurtagiri ekologikoa daukagu. Zenbat eta produktu gitxien, hobeto honesta, ekologikoak izan. Ez baduzu bota behar, ez da botaten eta gitu, ez da alakorik egin behar. Eta non saltzen dugun, ba, bueno, aldugun modun. Batez be, ba, konsumo talde baten saltzen dugu. Gauzak ero azoka batzuk eta bizpa iru dendetan. Baina guztiak kilometro zero, baino gitxiago, hemen inguruan. 10 kilometro inguruan saltzen da guztia. Jendeak, gure inguruko jendeak, jande ezaken gure produktu, primerako produktuak. Bueno, Joseba, hemen gaude, gaurko txangoa, amaitu da, Gernikako piperrak. Moga, barazki ekologikoak. Venga, mutil, aurrera. Hau, Aitor, nagusi, oideko gogua jartzi okena eta kemena eta, holako jendiakin, holako produktu dazkaugu gero. Mila esker, jarraitu horretan, eta guain udako pertsonaia guztet bat lotuta daudela, baina udazkenian etorri honean, ekenian, Hola, udazkeneko saskiar batekin, eta hemen prestatuko jau bilen artean. Bueno, Aitor, bezarka bat, eta gurian jarraitu berdeu. Hemen txeak gauna da, olioa berotzen, piperra pregitzeko. Hementxe, sartea kendu deu, sartai berdina, garbitu gabe, patata potxatu deuna, indeu gaina honea iragatzi, eta hau prest, tortilla iteko. Eta inbiar deuna da, tempura martxan jarri. Tempura martxan jartzeko, boltxo bat emango izut hemen, sardezka bat ere bai, eta goiara bat ere bai. Ingo deuna da, botako deu, bikarbonatua honen erdila, bikarbonatua olegami alda erabili, hoi dakasuena etxian. Gio, hemen da irina tempurakoa berezia, hobeto gelditzea. Bestelare, irin arruntakin aldein, eta baino, hola pixkat, hobeto ateatzea eta gehiago pustea. Botako zuenen erdila, honen erdila, eta hau, iriki, eta botako jozu pixkanaka. Vale. Pixkanaka bota, eta gehatu behar du testura bat, natillas fin batzuk bezala, bai, krema fin bat bezala, pasta de dientes bezala ez, pixkar finago, vale? Perfecto. Venga, hoi zure kontu. Vale. Eta zu lagundu jazu betu, adibidez, 3 belarroiekin, bai, komino, piperra hautzoiekin da baratzuri hautakin, ingo deun asketatxo bat, gero gure piperrak alinatzeko, vale? Orduan hori erresa. Bakoitzetik goiara bota, eta nastu,
Vale? Eta gio jarriko izu lana guain tortilla ingo nik, eta gio tortillan gaine jarriko izuta iten gazta jarri eta pixkat erratzen da hori denak iten. Bueno, nola datorre etorkizuna? Egin dituzue, bueno, guantxe hemen aldi honekin zaudete, baina hori pentsatzen dut gehiago etorriko jala, ez da? Proiektu desente, ukiko dituzula esku hartian, Bai, beti pentsatzen, Beti pentsatzen. Bai, gaina hoan oso pozik gabez, justo Kutxa Fundazioko sorlekoa mentoretza programan hartu ziguen otxai alden, eta egin dugu lehenengo zatia izan dela berria pazelera gaioakin, eta bueno, baiga ikasten pila bat, enpresagintza, marketinga, eta internalizazioa, eta horrelako gauza. Gauza garrantzitsuak, ez da? Bai, azkenen pixkat eskapatzen zaizkigunak eta aiga hortan asko garatzen, eta guain hasi geare bai beste fase bat faktorias de industrias kreatibasekin. Faktorias industrias kreatibas, eta hori zer dek zehazki, nun... Azkenen egiten dutena da, pixkate laguntza izute, zure proiektua edo zure enpresa pixkat garatzen modu sustengarritasun batian. Oso garrantzitsua, oso garrantzitsua, bai. Porque askotan, hoi bat nintxe gani lagun bat, enpresan da, inda, esan zitzak. Ez dia tornillo gehiago ingo, porque tornillo bakoitzakin sentimo bagaltzea, dordun, gehiago iten baina, gehiago galdu gehiago, dordun. Eta askotan, lana inbierda, baina ondo kudeatuta, eta ondo inda, eta patrika, bete mierda, bizitzen jarraitzeko, eta proiektua gaurra jarraitzeko, ez da? Beharrezkoa da, bai. Dudi gabe. Bueno, eta zuen nun ezautu zinaten, nola izan da zuen ibilbidea? Bai, zaiter hortzen. Bueno, ni Donostiko naiz egiakoa, eta ardun, bertan hasi nintzen Anaiak Akademin, txikitatik, eta gero, 16 urtekin ikusi nun benetan hemendikan mundu ontzatikan jarraitu nahi nula, eta Burgosea jo nintzen kontserbatoriora. Printzipioz, ballet klasiko ikastea. Eta gero, honea bueltatu nintzen berriro, eta dantzaz konpainian sartu nintzen, eta errenterin dagona. Eta horre zautu zinaten? Eta bai. Eta zu betire bai, dantza munduan ibilizea? Bai, nire formakuntza gehiago euskal dantzati dator, Lezoko musika dantza taldean, Oiartzungo Haurtzaro, Donostiko Goizaldi, Bionako Inkari, Atikene bai, alde guztizatik ibilia izire? Bai, pixka probatzen eta gehozta, profesionalizatu nahien, eta dantzaz konpainian hartu ziguten. Eta bertan egon ginen egon daiteken denboraz, egon zaitezke gehienez 3 urte da lehenengo aukera profesional bat bezala. Eta oita geho, erabaki genuen gure aldetikan. Zuen proiektua jarraitzia. Orduan dantzan ezautu zinaten, ez da? Bai, hoi da. Ona, eta hortan jarraitze zue. Hoi asmoa. Horrei heldu. Bueno, eta dantza ez da izango dana, ez da? Jutatzea elkarrekin baskaita falta, ez dakit, ondarta omen dira, hori ja bakoitza bere aldetik ite zue. Badanetik, bai. Bai, jatea asko gustatzaigu, egia esan. Bai. Eta bai, mendilare asko gustatzaigu, eta justo dantzakin ez dakit oso kompatibilia, baina, eskiatzea eta ere gustatzaigu. Gustatzez, bale. Ja, kompatibilia, zeatik ansiose, buskatu, omine hartu golpen txar bat, katxiz da man, ez da? Igual eskia eta ez da, segun lurra nola da hon, eta igual kontrolatzen ez dituzun faktore batzu daude horre bai, ez? Poliki jotea. Txirriki txarraka esatean bezala, ondo. Bueno, hau, hemen, ia, ni uste buelta emateko prestak atela, itxoingo pixka, zeatik amakizu zu hauetan iskina nio iristia pixka kosta ite zaiola, baina ni uste listo da atela, honei buelta eman, eta beste aldetik iten jartzeko. Ingo deuna da, pipertxo hauek atea, gio tempurakoa jartzeko bertan, Ingo deuna da hemen, a ber, horrela, riki, eta traka, a ber. Niapa, basetorrek tortillua, ondo. Gio nite atenek, enbe hola botatzen jun, sartaia eman, sartaia, taka, eta beha jutea errapatzen. Eta gero horrela emango jo, pixka lagundu, eta hor, eharra fundamentua da una tortilla ontan guen. Venga, hor utziko dugu goi beste aldetik iten, oso ondo. Eta piperra hauekin goitugu, baino ez ditugu gehiagingo, Nei gustatzen zaizkit prejituta baino pixka konfitatuta. Hola, pixka konfitatuta, koloria mantentzia, baino xamurrak egotia. Hemen dazkau iten, minutu baten, ateako ditugu. Eta hori nola dikoa? Hau listo, hola, o... Oso ondo geratu zaizu. Bota pixkat iringillo, pixkat, pasatu gabe. Eta bitu, nabazu pixkat energia gehiago emateko, bakat hemen barillatxo bat, bitu.
Bariatxuakin igual hobetu. Igual bai, vale. Venga, hoi listo, hau ere listo. Gero gustatuko Alborea. liak esatia, Bota. proiektua hauek ez ditugula gu bakarrik koizten, baizik eta atzian ekipo potentea daula, ez? Ba, adibidez, nut ikuskizunean, Odei Arrastoa ondu da dramaturgia lantzen, Nuntzirako musika Iñaki Palacios egintzun, hor dakau jendia kolaboratzen Bai, duenak. jente potentia, kolaboratzailea eta Hoi da. profesionalak, ja... Iñaki gaina programan ondako da. Iñaki jauna, egitea, hemen egon zuen Txistula, gurekin, txistula, ja, haundi, ja. Titulakin igual arazatzeu. Bai, kontatu altzian, Ba. Hala, izatea, batzutan, triste bai. gartzea tipula mozen da, behai bat tokatu, Vale. Irin pixka gehiago gehiago. Ni uste dola earki dakaula, Mira, bota beste bigoiaraka da, eta nastu, bai, pixka gorputza emango jo, oso ondo. Eta hau egin goituguna da, ja hola, pixka taldente, baino potxatuta, ateak goitugu eta alinatu ingo dituzu. Bueno, hone ingo jotena da, beste buelta bat eman, vale? Dena gortu baino lehenuo. Eta bueno, bikote eta zuei dantzak, zer da ematei zuena dantzak? Ba, oso galdera potentia da, ez? Azkenen bizitza guztia makiu dantzan da dena eman digu, ez? Azkenen oantxe bertan, hainbeste maitatzen gauzat eta bizializatia, ba, hoia oso... Ba, eta burasua eta zezaten zizuen, ba, hontaz alda bizio, ez da bizio, txian zezaten zizuen. Nik uste biok suerte handi auki dugula alde hortatik, ze hasieratik apoiatu digute eta hori. Bai, zorionez gaur egun ez dagoen dela 20 urte bezala, ez da? Zaten zizuela eta musikatik anorti ezin da bizi, eta dantza ezin da bizi, eta Hoi bain, da, eta bueno, azkenen, ez dakizu, benetan nahi badezu, nik uste beti hengo dela modua bizializateko, hoi da. Orduan, ez da? lan iten, hori bai, beti, Hoi da, lan baina iten. dana bezala, así que, Eurra ematen, hoi da. venga, hauek alinatuik, eta gatzare bai botoko jok, vale? Eta zu lagunduko jasuna da, hauek, hemendik honeak botatzen, eta ni jungo naiz ateatzen, vale? Perfecto. Venga, bota bat, eta ningo jo vuelta eta vuelta, eta pragitzen jarriko. Hola. Tu bestia bota, eta hau, barroa. Oh, zu piper bereziak eta beharrak edatuko jauek, Bai. Eta guk jarri jau txoixua eta gazta, baina nahi zue jarri saltxitxak eta urdaiazpiko edo eta beste gazta mota bat, zuen kontu. Ingo deuna da, bosnaka, hola nahiko, eta gero bost dititugunean beste bost botako ditu, bale? Hola, huelta lasai emateko. Bale, hemen inbiar detena da, behitu, hartu platera onditxo bat, tortilla atea hemen dikan. Ostras, hau aber, Hau aber, Venga, Jose. Jau! Txagatra! Ona. Eta hi hemen, guain jungo aiz, dotore jartzen hauek, horrela. Bale? Triki, txukun, gazta raiatuko dugu gainean, eta guantxe bueltatuko gea hori erretzen, eta piperrak zutatik ateatzen. Guantxe artela unak, gaur egun badatu, eta bestela denbora izti dugu ematen. Bitu ze piper bereziaki. Oh! Eharra, dantza pixkat ingo aldezu esau bukatzeko. Hombre. Bai! Guantxe bukatuko dugu ezin jo bezaiua. Bueno, lagunak, Ikerrek eta Marina leku pixka bertzuen, eta hemen kanporatea gea. Hemen gaude, piperra prest, tortilla prest, eta Iker eta Marina prest. Zer dantzatu behar dezue? Ba, Iñaki Palaciosen kontzertutan iten korapilloak zatitxo bat ingo. Ba, irrikitan gaude ikusteko, nik hau hemen lagakoet, sopletekin gazta errekoet, eta bitartean zuei ikusi eta goxatu. Oso da. Zuen kontu, nahi zuen nian hasi. Vale. Bigote, ze gauza, eleante eta polita. Zorionak, goxatzeatik, goxatu anazteatik guden hoi,
Eta hemen txegelitzea, gaur egun ikusi, eta ondoko tortilla eta piperra jaten. Eskerrik asko, Ondo. Bikote. Mila esker. Bueno, nun ibiliko zeateu da, nun behitu bihar deu sare sozialetan nun ibiliko zeaten. Ba, gure Instagramen eta webgunean ikusi ditzazkezute ikuskizunak, eta gero, kintena musikaleako sarrerak hartu berdia, así que... Ikain osun, dap, jarri behar da. Dab Be. dantza. Dap, dantza, hartu eta goxatu. Agur lagunak. Eskerrik asko.